Kaixo lagunok, nire izena Jim Hawkins da. Ongi etorriak izan zaitezte guztiok, ganbara txiki abez batzak, abestu eta antzestuko duen Robert Louis Stevensonen Altxorraren uhartea musikalera. Trelawney jaunak, Livesey sendagileak eta herriko biztanle guztiek, Altxorraren uharteko bitxikeria guztiak hasieratik bukaerara kontatzeko eskatu didate. Baina badago sekretu bat, irlaren kokapena. Ezin dut irla non dagoen esan. Izan ere, oraindik aurkitu ez den altxor bat dago bertan. Hau guztia, 1700 urte inguruan hasi zen. Ni oraindik mutil koskor bat nintzen garaian. Nire gurasoen bentan ari nintzen lanean, Admiral Bimbo izeneko bentan. Eta gau batean, arropa zikinez jantzitako gizon bat sartu zen bertan. Labanez egineko zauri bat zuen aurpegian, eta larruzko maleta handi bat zeraman. Enuen ustenek gizonari inork hitz egingo zionik. Izan ere, ez zuen itxura honik, baina harrituta gelditu nintzen, nire amak hitz egin zionean. Ongi etorri Admiral Bimbo bentara, eser zaitez nahi duzun tokian. Eskerrik asko, eta nor zarazu, jakin badaiteke. Ni Hawkins handera naiz, eta benta honen jabea naiz. Ta zu, nor zara? Nire izena Billy Bones da, baina zarazu kapitain. Ongi da kapitain, zerbait nahi baduzu, txisto egidazu. Eskerrik asko. Hemen zauden ez gero. Balda marinelik hemen inguruan. Zuzara espaldean sartu den lehena. Ondo. Jim. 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 Joan, eta aldetu kapitainari zer nahi duen. Baina, ma! Egin esandakoa. Zer hartuko duzu? Rona! Beti daten dut Rona! Tori, honekin kasu guztiak ordaintzia espero dut. Segure egon baietz jauna. Kapitaina! Kapitaina naiz, eta ez jauna! Bai jauna, barkatu, kapitaina. Gabotza da gaurkoa. Baina hotzagoa pasa ditu nik itxasoan. Itxasoan izan zara? Ai, horixe lagun. Eta noiz izan zen hori? Duela urte asko. Eta norekin ibili zinen? Flint kapitainarekin joan nintzen. Kapitaina. Hala, badirudi noiz baitaren istorioak entzun dituzuela. Flint kapitainaren historiak entzun. Herritar guztiek entzun dituzte pirata famatorren abenturak. Baina, uste nuen, zuzinela kapitaina. Hori lertu dut, zalda ala. Ni orain naiz kapitaina. Hasieran Flint kapitainarekin hasi nintzen. Eta egia da Flint kapitaina eta bere itsasontzeari buruz esaten dena? Segurazki, horita gehiago. Olio ipurdia jartzeko moduko istorioa konta ditzaket nik. Ikusi aldu zinez norbait kalerez kanpoko taulan? Taula gainean dantzan? Klarelez kanpoko taulan? Gela honetan dagoena baino. Jende gehiago ikusi dut nik, nire bizitzan zehar. Eta zer diozu altxorraren inguruan? Non dago lurperatuta? Ez naiz horren leloa, ez dizuet esango. Zergatik ez? Inork ez duelako sekula zan, Flint kapitainaren altxorra non lurperatu zuten. Flint kapitainak zeukan partxe bat begi batean, bizar luzea eta korbata zijoan. Bere hizkuntza hori inork ezahoan, gaiztoena ere ona zen Flinten ondoan. Flint, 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 kapitain gaiztoan. Flint, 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 itxasorotoa. Flint zen zazpitxasoak zeharkatu zituena, etxaia oso errez
akatzen zuena, altxorrak bilatuta beretzako dena, bai Flintzen itxasoko agintari gorena. Flint, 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 kapitain gaiztoa. Flint, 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 itxas gorrotoa. Flint, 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 kapitain gaiztoa. Flint, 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 kapitain Nahikoa gaurkoz. Bihar jarraituko dugu historiekin. Gaueko 9 dira, eta nik 20 etxi behar dut. Bihar goizeko 5 puntu-puntuan irekiko dut. Norbaitek osaltzera etor nahi badu. Bihar arte. Eta Jim, orai honerretik begiratu dena ondo dagoen. Eta ez ahaztu, sukaldeko kafeontzi handia garbitzeaz. Bihar goizean erabiliko duteta. Lasai ama ez dut ahaztuko. Beno ba, ni ora noa, Gabon. Gabon pasa Hawkins anderea, bihar arte. Bons, kapitaina, zer gertatu zitzaion Flinti? Hil egin zela entzun dut. Baina, eta gure artean geratu dadila. Oraindik bizirik dagoela uste dut nik. Eta altxorra, oraindik lurrazpian dagoela uste duzu? Nik dakidala, oraindik ez du inork aurkitu. Eta aurkitu bat dute ere. Inork ez duen zegoen guztia gastatzerik izan. Azkar, ronkiago nahi dut. Arraioa, bons, kapitaina, asko ibili da munduan barrena. Eta gauza mordoa egin izan ditu. Jakin nahiko nuke ezer txarrik egin duen. Baina Jamie, nola galdetu ezakezu horrelako zerbait? Nik nahi dudana pentsa ezaket, Molly. Gizon askea naiz. Ez ara, aurra besterik ez ara. Eta zu neskame bat zara. Zer? Neskame bat. Ongi da, ni neskame bat naizu. Nahiko da! Egon azaitezket eztabaidatu gabe? Ni bai, baina Jamie ez. Ni ere bai, gainera zu zara oiukazten dena beti. Gelditu! Arrazoi duzu, Jim. Ikasi beharko zenuke, Jamie. Ikasi beharko nukela zergatik. Ixo, batzuetan zuen handikurrun bizitzeko goa ematen dit, edo korrik ertetzekoa. Eta nora joango zinateke? Ez dakit, baina zuen handikurrun. Non bai badakit badela horrez zainago. Ziur niretzat abentura bat badago, baina ez dakin non dena da raro ezin joan harago. Lagunez jola zer abentura eder eurekin dena plazer. Non bai badakit badela horrez zainago. Ziur niretzat abentura bat nire zainan dago. Non bai badakit badela horrez zainago. Ziur niretzat abentura bat badago, baina ez dakin non dena da raro ezin joan harago. Lagunez jola zer abentura eder eurekin dena plazer. Non bai badakit badela horrez zainago. Non bai niretzat abentura bat nire zainan dago. Bai nire zain dago. Alda inor hemen! Berriro galdatuko dut! Balda inor hemen! Zatozte guztiak itxas lapurra gara, urki pasa
badakit norbait dagoela. Kantuak eta soinuak entzun ditu sartu baino lehen eta. Billy Bones izeneko adiskide baten bilan nabil. Bere lagun zarreketanik opari bat dugu beretzat. Hori da, opari bat hori da hitz egokia. Ara! Harrapatu dut norbait! Nor da nere besoetan dagoen hau? Jim. Altuago! Nortzara! Jim Hawkins. Eta zenbat urte dituzu, Jim Hawkins? 13. Eta zergatik zaude hemen? Nire amaren benta helako eta hemen egiten dut lan. Eta ezagutzen alduzu nire lagun Billy Bones? Ez. Zezan gezurrik! Ez dakit nor den Billy Bones hori. Gezurrik ez ezateko esan dizut, mutil. Bestela beso apurtuko dizut eta hori ez bada nahikoa, ezur gehiago apurtzen jarraituko dut. Utipakean, piu! Ara, berriro egin dugu topo. Zure lagun zarreketanik opari bat dugu zuretzat, Billy. Zuetzara nire laguna. Hori ikusiko dugu! Esan bezala, zure lagun zarreketanik opari bat dugu zuretzat. Tori, gogoratu, 10 puntuan. Guazen! Zer jartzen du, kapitaina? Puntu beltza. Puntu beltza? Zer esan nahi du? Pirata batek hau jasotzen badu. Hiltzera kondenatuta dago. 10 hartoko epea dut. Ondoren ia akabatzera etorriko dira. Baina nortzuk? Flinten ontzian nirekin lan egin zuten laguntza batzuk. Eta zergatik hil behar zaituzte? Mapa nahi dute. Zein mapa? Flint kapiteinaren altxorraren mapa. Eta zu nola lortu zenuen mapa hori? Flint kapiteinak eman zidan. Ondo gordetzeko esan zidan. Eta noizbait, inori irakusten banion, nireak egingo zuela. Eta zergaitik ez zara poliziaren gana joaten? Eta zer esan behar diet. Altxor presietu baten mapa dudala eskuartean, barra egingo lukete. Edo bestela, beraientzako gordeko lukete mapa. Ez. Ezin naiz guarden gana joan. Eta zerra ingo duzu? Ez dakit. Kapitaina! Jim, zerbait gaizkiago hemen! Hilda dagoela ematen du. Konortea galdu duela esango nuke, bere bihotzaren taupadak entzun ditzaket. Azkar, Jim. Zer da, kapitaina? Mapa, orain azkar. Gordetoki seguru batean. Eta beste gauza bat. Kontu zanka bakarreko gizonarekin. Hanka bakarra? Nola deitzen da? Bere izena. Lo. Hil egin dela uste dut. Arrazoi duzula uste dut. Zer ingo dugu? Nor dago atean? Piuda bueltan bere lagunekin. Baina, oraindik ez dira 10. Noiz betetzen du pirata atek emandako hitza? Ez dakit noiz. Inoiz ez, orain azkar irten egin behar dugu hemendik. Zer egingo dugu kapitainarekin? Hemen dugu. Bai, hilakoek ez dute mingaina antzatzen. Txiste txarra, baina egia osoa, benga azkar atzeko aterantz ez gaitzaten ikusi. Hor dago, mai gainean! Ron gehiegi dango zuen. Hila dagoa, zer egingo dugu? Azkar, hurbila zazu berare gana! Ez dago hemen, begiratu beren arruzko kaxan! Hor dago! Hemen ez dago maparik! Arropa zikinez beteta dago kaxa! Aurre horri emago zion, banekien hile egin behar nuela aukera nuenean. Azkar, orain guztio kanpora eta zi aurra bilatzen.
Zuetako bik hartu bili, ez duguna inor atzean geratzerik! Oso ona, Piu! Zer diozu? Atzean gelditzaren txistea. Joan zaitez hemendik tiroa jo baino lehen! Itzuli egingo irela uste duzu, Horren altu hitz egin ez gero mundu guztia jakingo du hemen gaudela. Nabil altu hitz egiten. Benetan, megafoniari gabe ere ondo entzungo lizukete herrian. Zuk bai hitz egiten duzula megafonia izango da zenu ezala. Zue biok egon azeitezket eztabaidatu gabe? Zer daukazu eskuetan? Mapa babori. Enez baba zergin hori. Enaiz, noa zoaz, Jim? Piu eta piratak aurkitzera, beraiekin zuekin baina aukera gehiago ditu dela uste honik. Ez joan, Jim, txintxo ibiliko gara. Ez da, Jamie? Ea, begiratu ezagun mapa. Ez dute ezer ulertzen, ez ditu tokiak ezagutzen. Nik ere ez. Baki nor lagundu aldigun? Nork? Trilauni jauna, hemen inguruko gizon jakintsuena da. Eta gainera, zalduna ere bada. Mapa irakurtzeko gai izango da. Eta gainera, leku hori zehatz-mehatz non dagoen esateko. Urrengo goizean, Triloni jaunaren etxera joan ginen. Hasieran ez zuen ematen garrantzi handirik emango zionik, baina, aizue, mapa erakutsi genionean, txondituta gelditu zen. Eskerrak, bere laguntzari gabe, ez ginatekeen ezer egiteko gai izango. Aste gutxiren barruan, itxasontzi bat lortu zuen guretzat. Hispainola izenekoa, eta tripulazioa ere lortu zuen. Begiratu zein itxasontzi handia. Zer esan nahi du hispaniola hitzak? Non irakurri duzu hori? Zure begien aurrean duzu, lelotu egin alzara. Hispainola, itxasontziaren izena da. Eta ero niri deitzen diazu leloa. Ez aldakizu irakurtzen edo? Nik ere badakit irakurtzen. Orduan zergaitik ez duzu ongi irakurri? Ea ongi irakurtzeko gai zinen jakin nahi nuen. Hori sekula entzun dudan aitzakiarik eskazena da, Jamie. Zue biok, isilduko zarete bengoz, hispainolara sartzear gaude, beraz, hobe ongi portatzea. Jamie, eta orain nora zoaz? Itxasontzian sartzera. Ez zaitez sartu. Zergatik ez. Lehenengo baimena eskatu behar da. Naze lelokeria. Ez zu bezain leloa. Seguru nago zuk ere zenekila baimena eskatu behar zenik. Bai, banekien. Beno, zu horren argi izan da, ezaguzu zer egin behar dugun baimen hori lortzeko. Nik... Ongi da, ez dakit. Zer egin behar dugu?
Oiu egin. Oiu egin? Oiu egin. Begira, honela. Ei! Ei, espainola, zar gaitezke? Zergatik igo nahi duzu espainolara? Bidai honetako laguntzailea gara. Itxasmutilak esango nuke, baina ikusten duzunez emakumea ere badugu gure artean. Eskerrik asko eskertzen da. Igo. Hemen daude, Jim, urbildu zaitez ona. Kaixo Triloni jauna. Ongi etorri espainolara, ez mode kapiteina eta libestei doktora orkesten dizkizuet. Hau Jim Hawkins da, eta bek bere laguna, Molly eta Jamie. Jim da lehen aipatu dizuedan mutila, Flinten mapa duena. Ongi etorri. Mil esker. Zuri buruzko oso gauza honak entzun ditut mutil. Ea, usteak ez diren erdi ustelez mole kapitaina. Jada ezagutzen duzue Triloni jauna, baina utzi da zuen libestei doktore aurkezten. Ala, beste emakume bat eta medikua gainera. Urte askotarako. Ziur naiz bidai honetan lagun onak egingo garela. Galdera mordoa daukat zure egiteko. Non dago jateko itxasotzi honetan, hori da garrantzitsuena. Jamie, non duzu errespetua? Zu baizu gizona, ate horretatik pasa bi solairu bera joan eta bertan aurkituko duzu jatekoa. Zukaldarian ondo gaben galde ezazu, Long John Silver da haren izena. Zorian okazu, hemen da bera. Molly, zer gertatzen da? Gurrezko hanka bat du. Bai, eta eskerrak. Bestela, eskuen gainean ibili beharko nuke. Long John Silver, gure laguntzeak aurkeztu nahi ezkizut. Molly, Jamie eta Jim Hawkins dira. Jim Hawkins. Bidaia honen eragilea? Bueno, zera... Nik zaharragoa zinela uste nuen. Asko zaharragoa. Zure itxuragatik... 16 urte dituzula esango nuke. 13 urte ditut bakarrik. Bueno, berdin dio zenbat urte dituzuen. Pozik nago ezagutu zaituzte halako. Molly kapitaina, zure bilan entorren. Zer nahi duzu Long John? Janari eta dariak itxasuntzien daudela esatera etorri naiz. Bikain, orduan itxasoratzeko moduan gaude. Noiz jan behar dugu, gozean nago. Begira, Jamie, janaria ez da gertu gongo, 2 ordu barru arte. Baina zerbait janai baduzu tripazorriak isiltzeko, behean, zagarraz betetako 3 upel aurkituko dituzu. Zagarrak, zergatik zagarrak? Behin, frutarik etzegoen itxasontzi bateko sukaldaria izan nintzen. Eta bide herri egin aurretik, tripulazio osoa gaixotu zen. Hain gaixorik zeuden, guztiak hilko zirela usteko nuen. Beldurgarria irudi. Bai, beldurgarria izan zen. Portuan mediku batek ikusi gintuen erarte, ez genuen jakin eskorbutua genuenik. Eta zerra zenuten? Zer esan zuen medikuak? Fruta asko jatako esan zigun. Eta ordutik ez da zagarri falta, ninoan itxasontzian. Zergatik zagarrak eta ez bananak? Ez alduzu inoiz entzun, egunean zagar bat janez gero, osasuntxu biziko zarela. Ba, esperientzia dudanez, nik esango dizut. Egia da... Bizi oi ditugu beti, hemen 11 ez behar. Aurre egiteko bentzat egunean behin, sagarra jan behar. Bai, bai, entzun zazu, hau egin ezean bat, jama gutxienez, egunero sagar bat. Medikuaren zizta da, nahi ez baduzu ikusi, izan nahi baduzu garbi egunero jan, sagar bat edo bi. Bai, bai, entzun zazu, hau egin ezean bat, jama gutxienez, egunero sagar bat. Orain denok bai, bai, entzun zazu, hau egin ezean bat, jama gutxienez, egunero sagar bat. Janari guztia itxasontzian baldin bago, honena itxasoratzea izango da. Ez mole kapitaina, Bai, Jim? zer egingo dugu gure poltsekin?
Ez dago arazorik. Beko galeritan zuentzako leku mordoa dago. Zar zaitezte nireren ondoko kabinan. Horrek ez zentzurik Triloni jauna. Nire kabinan leku mordoa dago, eta gainera horrela beraien laguntza izango dut, sukaldean aritzeko eta garbitzeko orduan. Nigatik primeran. Horrela beraz, zatozte nirekin lagunok, eta itxasoratu baino lehen, hemen egongo gara berriro. Ez naiz gustura sentitzen Long John Silvergin. Zerbait arraro ikusten diot. Ez dakiz ere izan eduzkun. Askorekin hitz egin dut eta guztiek esan diaten guruko sukaldarik onena dela. Ez dut hori zalantzan jarriko, baina badaezpada, gertutik zainduko dut. Guzti zaoz Smollett kapitaina. Bere inguruan nagoenean, ez naiz gustura sentitzen. Nik ere zerbait arraroa ikusten diot. Gainera, Lonjonegatik izanez balitz ez duen lortuko horren azkar ostatzea tripulazioa. Horra beste arazo bat, gure tripulazioak pirata taldea dirudi. Piratak? Bai, piratak. Eta ez naiz lasai egongo bidaia amaitu arte. Smollett kapitaina? Bai, Abraham. Guzti dago itxasontzian, itxasoraitu gaitezke. Eskerrik asko, orain, jo ezazue kanpaia eta guazen. Bai, kapitaina. Nabigatzen penarik ez dugu, gure bandera gorantuz nabigatzen dugu. Abentura bila gabiltza ozeanoan, tripulazio ona txalupa gainean, pozik haizea bandera mugitzean, itxasoaren testigun nabigatzen dugu. Nabigatzen penarik ez dugu, gure bandera gorantuz nabigatzen dugu. Ez dago ez durrean lotzen gaituen ezer, itxasoa bihurtuz bizileku eder, gu libre izatea nahi dugu eta zer, itxasoaren testigun nabigatzen dugu. Nabigatzen penarik ez dugu, gure bandera gorantuz nabigatzen dugu. Joho! Ez daki zergait zaidan horren ordurez Smollett kapitaina. Badira lau aste portutik irten ginela. Egon altzara inoiz itxasoan, Trelawney jauna. Ez, ezin dut esan egon naizenik. Gizon asko ikusi ditut zoratzen itxasoan egun gutxi batzuk pasa ondoren. Ez dut uste hori gertatuko deni bidaia honetan. Gainera, inok ez daki bidaia honen arrazoia. Smollett kapitaina, urduri jartzen ari naiz. Urduri egon beharko zenuke. Nor da? Long John Silver, eta mutil gaztea, Jim Hawkins. Sartu. Arratsaldeon kapitaina. Zure afaria dakart. Eta baita oparitxo bat ere. Esan dizut, Long John, Hispainolan ezin dela inolako alkoholik sartu. Beno, kapitaina. Agindu hori bakarrik tripulazio erantzat zela uste nuen. Eta hor nietan nire lagunak ere sartzen gara? Zu badiozu. Bai, eta ez dute errepikatu nahi. Gainera, esan nuen ez genituela armak sartuko? Beno, laguna. Tripulazio zuaren arma jaso ditu nik. Eta ziga ondoko zulo handien utzi du guztiak. Zuk esan bezala. Baina nire uste aztu zait. Zurea bertara eramango duzu erantxe bertan. Ongi da. Eta joan aurretik, behar alduzu beste zerbait. Ez, eskerrik asko. Uste nuen, Long John Silverrek bere bi pistolak eskura izatea nahiko zenukela. Horrela, janare ondo gordeko luke. Arauak guztiontza dira. Gainera, pirata talde honekin, ezin nahi inorekin fidatu.
dakiz zergatik haserretu den Smole kapitaina horren beste, nire armengatik. Agian, segurtasuna ermatzeko neurria besterik ez da. Segurtasuna? Badakizu, gu guztiok arriskuan ez gaudela ziurtatu nahiko du. Arriskua? Zein arrisku? Jim, ni jakin beharko nukeen zerbait aldago. Ezak zer esaten ari zaren. Tripulazioa dioenez, lurperatutako altxor bate bilagoaz. Nik ez dakit ezer altxorranen inguruan. Ni dakidan bakra... Aha, beraz badakizu. Baina zin egin behar didazu ez duzula ezer esango. Zin dakizut. Eta bestela, Karel eskanpoko taurara joan nadila. Mapa bat dut. Zer nolako mapa? Lurperatutako altxor baten mapa? Eta nola dakizu lurperatutako altxor bat dela? Billy Bones kapitainak esan zidan. Bones kapitainak? Billy Bones esan duzu? Bai, ezagutzen altzen nuen? Bai. Beno, zera... Ez dut berari buruzko ezarrentzun. Ziur zaude! Bai mutila. Gezurreta manabil, tximista bate jona zala. Eskerrik asko. Billy Bones hilzorian zegoela, Flint kapitainaren mapa eman zidan. Ziur zaude Flint kapitainaren mapa dela? Hori da Billyk esandakoa. Segi zure kontatzen, oso interesgarria da. Mapa Triloni jaunari erakutsi nion, eta berak antolatu zuen gainerakoa. Eta zuk alduzu mapa oraindik. Bai, baina Smole kapitainari agindu nion ez niola inori erakutsiko. Jai mutila, niri irakustekatik etzen nuke zure hitza jango. Baina Smole kapitaina jakiten badu? Eta nork esango dio, inork ez. Zutaz featu naitekeela uste dut, Tori. Eta hori da altxorrak egon barko lukeen tokia. Orain, joan zaitez kapitainaren kabinara eta jaso itzazu plater guztiak. Nik bitartean afari ederra prestatuko dut. Gozo zara, ez da? Bai. Ondo da ba, zoaz ba, kapitainaren kabinara. Zuek biok, nun egon zarete? Alan eta biok, lagun bikainak egin gara. Bai, O'Brien eta ni aurroriai begira egon gara denbora guztian. Molly eta... Jamie da. Berdin dio? Ondo zan ezazu? Ongi da, baina zuk ez duzu zertan horren zakarra izan behar. Ezin dugu akatsik egin. Horregatik nahi zain zorrotza zuekin, asko sentitzen dut. Tira, esaten ari nintzen bezala, aurroriai begira egon gara denbora guztian. Eta? Eta zer, ez dugu ezer esateko. Zuek ez duzu ezer esateko, baina nik bai. Zer? Konta iguzu. Ez, hemen ez. Beheko galeritan elkartuko gara, 21 minutu barru. Ziurtatu inork ez zaitu zela jarraitzen. Han izango gara. Goze naiz. Bajan ezazu zagar bat? Joia ez dugu zagarrik. Ba, begiratu beste upel batean. Hauek ere ia utzi daude lagundu mesedez. Batzuetan horren umea ematen duzu. Orain lagundu hemendik irteten. Norbait dator. Jim, beldurtu egin gaituzu. Gaituzu? Non dago bai, Jamie? Hemen nago. Zer egiten duzu zukor? Zagar bat hartu nahian. Irten zaitez hortik norbait etorri baino lehen. Ezin dut. Molly, lagundu Jamie hortik ateratzen. Ongi da. Jamie, luzatu eskua eta... Zer da zarata hori? Norbait datorrela irudi. Lon Jon da! Alan, kontuz hemen. Ez dut ikusten non zapaltzen dudan. Hau! Esan dizut kontuz ibiltzeko. Ta orain egon isilik. Eta horretarako jo beharran ninduzun? Bai, jarraitu nire pausuak. Molly, zar zaitez upelean. Zerbait gertatu dela uste dut. Lon Jonek mapan orduen dakiela uste duzu. Hori, edo zerbait handiagoa. Entzun aluzu hori? Zer entzun behar dut? Norbait dagoela ematen du. Zure irudipena izango da. Nik ez dut inor ikusten. Ziur nago zerbait entzun dudala.
Tira, hemen ez dago inor, Lonjon, zer duzu kontatzeko? Uste genuena, egia da. Lurperatutako altxor baten bilakoaz. Flinten altxorraren bila? Noski! Aberatsa izango naiz! Aberatsa izango naiz! Aberatsak izango gara! Aberatsak! Aberatsak! Aberatsa naiz benetan, baina dirua norentzat. Beharra dutenei eman, eta bestea guretzat. Gu bai aberats, aberats gara, dena daukagu. Gu bai aberats, urrezko gauaz, gozatzen dugu. Lehenago ez bezala, orain aberats garenez. Ez zaigu inporta lasai gaude, gure bileteak errez. Gu bai aberats, aberats gara, dena daukagu. Gu bai aberats, urrezko gauaz, gozatzen dugu. Dirua soberan dugu, ta ezin gordeak abo. Bila baina handia den, gordelekurik ez dago. Gu bai aberats, aberats gara, dena daukagu. Gu bai aberats, urrezko gauaz, gozatzen dugu. Gu bai aberats, aberats gara, dena daukagu. Gu bai aberats, urrezko gauaz, gozatzen dugu. Bai gozatzen dugu. Aberatsa. Baina, nola lortuko dugu altxorra maparik ez badugu? Ez kezkatu, itxasontzi honetako batetuk mapa hori. Eta nor da pertsona hori? Jim Hawkins gaztea hain zuzen ere. Guazen bere bila? Ez horren azkar, plan bat behar dugu. Ta zu dagoeneko baduzu plana, ez da? Eta noiz ez du nik planik izan. Inoiz ez, ezagutzen zaitudanetik behintzat. Eta beti izango dut planen bat esku artean. Ta zein da plana? Matxinatu egingo gara. Zer? Matxinada bat? Eta zer da hori? Itxasontzia, guretzat hartuko dugu. Esan da kapitaina, zerretuko. Hori da nahi duguna, kapitaina ziegan sartuko dugu. Ta hori egindakoan, kapitain berri bat aukeratu. Eta kapitain berri hori ni izango naiz. Ulertzen dut, zu izango zara kapitain berria eta itxasontzi guztiaren jabe izango zara. Altxorra aurkituko dugu eta etxera itzuliko gara. Hori da, Baina arazo bat dago, zein arazo. nola lortuko dugu mutikoaren mapa gure ganatzea? Ez dut pentsatu horretan oraindik. Baina ez kezkatu, bururatuko zait zerbait. Orain, igo gaitezen gora, eta az gaitezen bestei matxinadaren berri ematen. Zertan ari zara, Alan? Zagar bat hartzen? Goze naiz? Utzi zagarra, matxinadaztear gaude. Begira zer nolako arazoan sartu gaituzun, Moli. Nik! Nor sartu da zagarrupel batean eta gero ezin izan du irten? Zue biok, egon alzetezket eztabaidatu gabe, irten upeledatik, eta Smole kapitaina aurkitu behar dugu. Honen eta honen berri eman.
kapitaina! Lasai, Jim, hartu arnaza eta ondoren hitz egin. Galeretan gauden eta... Bi gizon etorri dira. Loi, John Silverren bila. Eta bazekiten... Mapa badugula. Eta orain, zerbait antolatzen ari ira. Matxinada bat! Banekien onelako zerbait egingo zutela. Zer egingo du orain, zer uste duzu ez mulet? Zuarekin borrokatu. Eta zer da hori? Ikusiko duzu. Lurra! Abraham, jo ezazu kanpaia eta esan denei hurbiltzeko. Zerbait esan behar dizuet. Bai, kapitaina. Long John Silver, pausu bat aurrera. Bai, kapitaina. Janari beharra dugu. Hartu tripulazioa eta txalupa bat eta joan zaitez janari eta dari bila. Bai, kapitaina. Zirra urzade hori dela honen ez mulet kapitaina? Baldugu beste aukerarik. Ez esango nuke. Jim, zergatik eitzatoz gurekin. Oso esperientzia polita esango da. Ez, ni nire lagun Molly eta Jamirekin geratuko naizela uste dut. Hartu mutila eta guazen. Izarrak zeruetan esan zergatik. Zuk duzu nahi ikusten, nik
askatzeko esan dizuet! Egi mutilak esandakoa. Utz ezazua lurrean. Bai, kapitaina. Onkitore Jim Hawkins, pirateinko basulora. Zergatik baitu nauzue? Baitu? Onakarri zaituko besterik ez. Lotu egin beharko genuke ez dezani ez egin. Non Jon? Nora joango da ba, irla batean gaude. Eta itxasuntzira itzultzeko, luzaroan igerien egin behar dura ematen du. Pirata maltzurra esterik ez arete zuek. Bai, arrazoi duzu. Baina, eta, nahi baduzu, gure taldean zar zaitezke. Ni zuen taldean sartu. Noski, orain itxusi, zikin eta maltzurri ikusten gaituzu. Baina, behin ezagutzen gaituzunean, ikusiko duzu zein lagununak garen. Beti laguntzeko prest, eta batez ere zein pozik bizi garen. Zela bizi zaitezkete zue pozik. Ba, dakizu zerbait piraten inguruan. Bai, pertsona gaiztoa direla, eta lan egin beharrean lapurtu egiten dutela. Bueno, bai. Baina, horretaz aparte, jende askok egin nahi izaten duena egiten dugu guk. Eta zer da gauza hori? Bidaiatu egiten dugu motel, horrexegatik garagu piratak. Bidaiatu egiten duzuelako? Libre garelako. Pirata ibiltzen da mugarik hangabe, ausardia ibiltzen du bidaien izpide, itxasoko bizidunen betiko bidaide. Orain pirata badata da bilbidez bide. Orain pirata badata da bilbidez bide. Rombotila hartu da entzun piretan lagun. Gure bidea guk geuk aurki dezagun. Gure pirata batzuk begi bakar bat dute, eta egurrezko hankazabiltza bikide. Kresalaren boladak dituzte ibilbide. Orain pirata badata da bilbidez bide. Orain pirata badata da bilbidez bide. Rombotila hartu da entzun piretan lagun. Gure bidea guk geuk aurki dezagun. Denok rombotila hartu da entzun piretan lagun. Gure bidea guk geuk aurki dezagun. Beraz, Jim, gure taldean sartuko zara, ezta? Aukeratzeri ba aldut, Ez, beraz egin beharko dut. oso ondo. Jim, historian inoiz egon den piratarik eskuzabalena eta honena bezala ezagutuko zaituzte hemendik aurrera. Altxorraren bila hasteko ordua da. Altxorra! Altxorra! Altxorra!
Tira, hemen egon dira. Nola dakizu? Begiratu hankamarkak. Hortik joan direla ematen du. Arriskutsu izan daiteke, orduan bata bestearen gandik hurbil joan behar dugu. Gertu, guazen ba. Ezin dugu pixka batean deskantsatu? Ongi da, baina minutu gutxi batzuk bakarrik. Azkar gizonak, emakumeak eta obrak abaeztu behar ditugu. Izi zatizien izi deizi? Zer esan duzu? Etizitzuk izi alizien izi? Ez dut ezer ulertu, hitz bakar bat ere ez? Latinez ari direla ematen du. Latinez hitz egin dezakezu? Inork ezin du latinez hitz egin. Utzi nire saiatzen. Bide luzea egin dugu onaino, itxasontzi batean. Eta orain, pirata gaizto batzuen bila gabiltza. Ikusi aldituzu? Gizion izi hau izi zorizi atizi. Ez dago zoratuta, itxasontzeko kapitaina da. Etizi uleri izitzuk izien izi meizi? Bai, uler dezaket. Pertsona hauekin hitz egin dezakezu, Jamie? Bai. Eta nola ikasi zenuen hizkuntza hau? Eskolan hitz egiten genuen irakasleak ez ulertzeko. Galdetu nortzuk diren. Nori izitzuk izi sare izi de izi te izi? Bizi gaizi luizi hasi. Pigalo tribukoak dira. Eta nor da zuen liderra? Nori izi da izi zuen izi kapi izi ta izi na izi? Nizi kapizi naizi naizi. Bera da kapitaina. Galdetu ea bengan ezagutzen duen. Ez izi agiz... Ni naiz bengan. Gure hizkuntzan hitz egiten dakizu? Bai. Ni Smollett kapitaina naiz, eta Flint kapitainaren altxorraren bila gabiltza. Baina lehenengo Jim Hawkins izeneko mutil bat aurkitu behar dugu. Gure tripulazioko piratek baitu egin dute. Eta nor da piraten liderra? Long John Silver. Silver! Ezagutzen duzu? Ezagutu! Bera da Flint kapitaina konbentzitu zuena ni hemen usteko. Altxorra babes nezan. Bakarrik egon zara denbora luze honetan. Bakarrik negoen Pigalo tribu aurkitu nuen arte. Eta zenba denbora daramazu hemen? Ez dakit, denbora luzez noa hemen. Lagunduko diguzu Jim aurkitzen? Utzi lehenengo nagusirekin hitz egiten. Gurizi berizi utizi meizi. Etizi neizi alizi meizi. Jamie, zer esan du? Bataiarako gertatu behar dira lehenengo. Gertu gaude. Erakutsi bidea. Lonjon, zirkuluan gabiltzala ematen du. Begira. Hemen daude guk lehenxeago eginiko oinarrastoak. Horiek ez dira gure oinarrastoak. Eta nola akizu? Guk zapatak ditugulako, eta horiek oinarrastoak dira. Oh, nekien.
Hau da lekua. Ziur zaude? Lepua jokatuko nuke hau dela lekua. Nabigatzen penarik ez dugu, gure bandera goratuz nabigatzen gu. Zer izan da hori? Haizea izan da. Orain guztio lanera. Ez dago hemen. Zer ez dago? Altxorra norbaitek eraman du. Ziniri ikusten. Zer egiten duzu barre? Zuri, irla guztia zeharkatu duzu, Flynn kapitainaren altxorraren bila, eta zehar aurkitu duzu. Burezur bat, egurrezko kaxa batean. Aizu, Lonjon, mutilak arrazoi osoa du. Non dago altxorra? Ni dakidala hemen zegoen lurperatuta. Hau guztia oso arraroa da. Silver zaharrak altxorra beste nonbaiten eskutatu duela esango nuke. Gero, bera bakarri dagoenean hartzeko. Baina nola egingo nik horrelako zerbait. Zuk esan zenigun. Ez dakit non dagoen. Bai zera, eta nik sinetxi, ez esan gezurri! Bildu gehiago, edo tiro egingo dut. Benetan ari naiz, altxorra hemen zegoen lurperatuta, eta orain ez dago. Arre ezazue! Entzun alduzue hori? Tiroa izan dela esango nuke. Lonjon da! Borrokara! Beraz, berriro elkartu gara, Lonjon Silver? Jakin egin behar nuen zu tartean zinela, beningan. Atxilotuta zaude, Lonjon. Zaidazu gauza bat gan. Zer nahi duzu? Zer egin duzu altxorrek aurre guztiarekin. Altxorra zulotik atera nuen, eta pigalo tribuarekin akordio batera iritsi nintzen. Zutitu zaitez, bide luzea duzu hemendik itsasontzira arte. Zer egingo duzuen nirekin. Etxera eramango zaitut, eta han epaiek erabaki dezatela zer egin zurekin. Zinduzi hori egin. Zokate zintzilegatuko naute. Lehenago pentsatu da zenuen. Abraham, atxilotu Lonjon eta sartu itsasontziko ziegan. Noski, kapitaina. Triloni jauna, zer gertatuko da orain Lonjon eta bere piratekin? Magistratu baten aurrera eramango ditugu, eta bera pentsatuko hau zer egin. Kariles kanpoko taulan ibilaraziko dituzte? Behin lurrean daudela ez dute horrelako gauzarik egiten. Nola izan zaitezke horren astuna batzuetan? Astuna? Nik ez dizute... Nahikoa da! Zinala azaratu zaitezkete olako tontakeria batengatik. Tontoa naizela esaten ari zara? Ez! Orduan ni tontoa naizela esaten ari zara. Ez da ere, esan nahi nuena. Belindu, Jamie eta nik oso ondo ulertu dugu zer esan nahi zenuen. Bai, oso ondo ulertu dugu. Smollett kapitaina! Abraham, zer gertatu da? Iaz egin du! Lonjonek iaz egin du, baina nola? Zigarra gindua zela, ez erregiterik izan aurretik, bere labanarekin buruan jo, eta korrika joan da. Utzi da zu ikusten. Ondo dagoela dirudi, kolpe txiki bat besterik ez. Ikusi duzu nora joan den, Abraham? Azkenengo ikusi dudanean, itsasora begira zegoen. Baneki emanik. Zer da? Begira hemen. Iesi da txalupa txiki batean. Distantzia handiago hemendik etxera arte, eta bakarrik ezingo du egin. Nahi alduzu ikusi altxorra non gorde nuen? Oraindik zatiren bat gordeta alduzu? Zati bat, altxorra oso dut oraindik. Gezurra esan dio Lonjoni. Eta non dago? Koa batean gordeta, ez ez urruti. Zatozten irekin. Nabigatzen penarik ez dugu, gure bandera goratuz nabigatzen gu. Hemen dago. Nola jartzen da martxan? Mekanismo magiko bat du, erakutsiko dizuet. Uau! Urrea, aberatsak izango gara!
Urrea guztia denon artean banatuko dugu. Izan ere, zuek etorri ez bazinaten, ez nuek inoiz Irlandatik irtetzea lortuko. Orain altxorra guztiona da. Jim, zer egingo duzu zure altxor zatiarekin? Zati bat nire amani emango diot, eta beste zati bat bidaiatzeko erabiliko dugu. Eta nora joango gara? Altxor bat duen beste uarte baten bila hasiko gara berriro. Altxorren uartea!